Giza ugalketa. Gizonezkoen sexu organoak bi multzotan banatzen dira. Kanpoko sexu organoak hauek dira: sakila, glandea, prepusioa, barrabilzorroa eta barrabilak. Sakila gizonezkoen sexu organoa da. Glandea sakilaren muturrean dago. Prepusioa glandea estaltzen duen azala da. Barrabilzorroa azaleun eta sentiberako poltsa bat da. Barrabilak babestea da horren eginkizuna. Barrabilak obalo itxurako bi organo dira. Bertan sortzen dira espermatozoideak eta gizonezkoen hormona, testosterona. Eta barruko sexu organoak: uretra, odi diferentea, prostata eta semen besikula. Uretra: hortik igarotzen da hazia eta gernua. Balbula txiki batek eragozten du horiek aldi berea irtetean. Odi diferentea: espermatozoideak odi horretatik barrena ibiltzen dira. Barrabilak uretrara doa. Prostata: espermatozoideak bizirik irauteko beharrezkoa dena. Semen besikula: espermatozoideak egoera egokian gorde eta proteinauzko likido bat sortzen dute. Likido horrek espermatozoideekin nahastuta semena edo hazia osatzen du. Espermatozoideak: ugalketarako bereziki moldatutako gizonezkoen zelulak dira. Izatz edo flagelo batekin, haren bidez emakumearen barruko sexu organoetan aurrera egin eta obuluraino iristen dira. Emakumezkoen sexu organoak bitan banatzen dira. Horietako bat kanpoko sexu organoak dira: espain handiak, espain txikiak, klitoria, uretrazulo eta vaginazuloa. Espain handiak bi azaltolez dira eta bulbaren barrualdea babesten dute. Espain txikiak bi azaltolez txikiagoak dira, vaginazuloa eta uretra babesten dituzte. Klitoria: espain txikien elkargunean dagoen organo txikia da, oso sentibera da. Uretrazuloa: irekigune oso txikia da eta bertatik kanporatzen da gernua, pisa. Vaginazuloa: vaginako sarrera da, himena mintz, mehe eta malgu bat da. Himenak irekigune bat du eta hortik kanporatzen da hilekoa. Eta beste bat, barruko sexu organoak. Vagina umetokian gorputzaren kanpo aldekin lotzen duen organoa da. Oso elastikoa da. Umetokia: oso elastikoa da eta hor garatzen da fetua. Falopiaren trompa: umetokiak eta obulategiak lotzen dituen bi hodi dira. Obulua hartu eta umetokira eramaten da trompen eginkizuna. Obulategiak: bi organo txiki dira. Obuluak sortu eta heltze da horien eginkizuna. Baita sexu hormonak sortzea, estrogenoa. Hilekoa: obulu bat handitu egiten da eta obulategitik ateratzen da. Horri obulazioa deritzo. Obulua ernalduz gero, ura elikatzeko umetokia prestatzen hasten da eta poltsatxo bat osatzen da odolez ondo hornitua. Obulua espermatozoidearekin elkartzen ez bada, hilabete horretan hustu egiten da umetokia eta odola vaginatik irteten da. Hilekoa hilero edo 28 egunero gutxi gorabehera gertatzen da. Obulua: ugalketarako bereziki moldatutako emakumezkoen zelulak dira. Obulutegian sortzen dira eta heltzen denean falopioaren trompara jaisten dira. Ernalketa: haur bat sortzeko sexu harremanak izan behar da. Hau da, gizonezkoak emakumezkoaren vaginan sartu behar du sakila, koitoa deitzen zaio horri. Eta bertan semena edo hazia isurtzen da, ejakulazioa deitzen zaio hori. Hasian dauden espermatozoideek umetokiaren sarreratik falopioen tromparaino igo behar dute, eta obulua badago, espermatozoide bakar batek obulua ernal dezake. Ernaldutako obulua handitzen da eta zelula txiki askotan banatzen da. Ondoren ernaldutako obulua umetokira jeitsi eta haren horman itsatsirik geratzen da, enbrioia. Orduan, emakumea haurdun dagoela esaten da. Asier Peña, David, Maider Mardones Eta Andreak agur esaten dizugu.